lehenik eta eskertu Euskaltzaindiari eta Batitxuri, bereziki, komita hau luzaturik. Lehen erran izan den bezala aekan eta lan egiten dut, sortzez bizkaitaraniz eta Siberuan biziniz. Beraz, ikusten duzuen bezala, ari naiz pilota partidetan bezala pumpaka, alde batetik bestera. Eta horrek emaiten du nolabiteko ikuspegi orokor bat. Egia erran animaleko espitza prestatuan nuela, beraz, entxeatu egon izela laburtzen. Ez dut bereziki helduen euskalduntzea aipatuko, pixkat aipatuko dut, baina beraz, orai arte aipatuak izan diren hildo beretik eginen dut. Udako oporren pausaldia menu lehen, Euskaltzaindiak galdategi bat bideratu du, Euskara esku egitasmoa, eta deitzen dena, eta galdetegi horri jardezpenak idazten ari nintzelaik, hainbat galderek utzi naute pixka bat dudan, eta horietariko bat, galdetegiaren galdera nagusia baitzen, zure ustez, iparraldeko Euskara batu bat ote da orain. Jadanik, arrapostia hemen emana da, nik soilik xeheki edo zehaztapen batetara, zehaztapen tipi bat ekartzera natorkizue. Enetako aztapeneko akulaldi batek pusaturik baietz erantzun nuen, eta dudarik gabe, ni ustez. Gero, udako porrak iganik beste eta noragan duda heli bat heldu zautan, eta horra ez baian ezar ditzazkeen olako arrazoin bideak. Baina, hala ere, erran dezagun, gaur egun Euskara batuari buruzko adostasuna aski zabala dela. Aski zabala dela Euskalgintzan diharduen inteligentzia baten dako, eta inteligentzia aipatzen dut, zen da eneduriko biziki importanta da inteligentzia hau, bai igualdean, baina iparraldean bereziki. Hortan, erraiten dut, bai ikastoletan, bai edabidetan, bai helduen erakaskuntzan, bai idazlegoetan, bai hori da Euskararen inteligentzia, eta inteligentzia horrek izigarriko sektore horrek, esparru horrek, izigarriko bultzada eman dio iparraldean Euskarari. Hortan ez da neolako dudarik. Eneiduriko Euskaltzaindiak berak ukanduen Euskara batua eraikitzerakoan Euskalkiak errespetatuz, ez beti behar bada, baina Euskalkiak errespetatuz erakutsi duen ekinbide eta ekimolde idekiek, nik uste dut biziki lagundu dute perzepzio baikor, Euskara batuaren inguruko perzepzio baikor batean. Hala eta guztiz ere, egia da Euskara batuak, goizuntan entzun dugu hastapen horiek nolakoak izan diren, eta nolaz baiteko pekatu originala badu. Egan nahi du, lehen urratsak Baionan kausitzen badira ere, erdiguneko euskalkietan oinarriturik baita, hots Gipuzkeran, Lapurdiko mendebalean, Nafarroko hipermaldebalean. Horietan kokaturik izanik, ene ustez, iparraldeko herritar zonbaituen dako, Euskara batua ez da sinesgarri. Edo sinesgarri eskasa du. Eta hori urte luzez, nire ustez, horrela izan da, eta horrela jarrikitzen du oraino ere. Ez, uste dut, entzeimendu handiak eginek izan direla, bada, eta inteligentzia horrek lehen aipatu dutan bezala, animaleko lan egin baitu, beinan bada, herritar, xehe, dena delakoetan, ene ustez, Euskara batuari buruz, perzepzio bat ez osoki baikorra, ez ezkorra erran ezake momentuntan, baina hori errealitate bat da. Eta hori ere kontutan hartu beharko dugun aldagaia da, lehen ere aipaturik izan den bezala. Zendako, zenda,
hizkuntza dakigun bezala komunikatzeko sistema baldin bada, beraz sistema badu bere osagai gramatikalak eta baina baita ere identitatearen vektorea da, ene ustez, eta horrek badu garrantzia herritarrak identifikazioa egiterakoan. Euskara eskuzezko egitasmoaren galderaren funtsara berriz itzultzeko, lehen aipatua izan da Koldo Zuazo, eta Koldo Zuazok duela 2 urte berria egunkarian, elkarrezketa batean, biziki, xeheki egin zituen bere aipamenak, eta erran zuen, da importanta da, horretaraztea berak erran zuena. Euskalkiak baturantz ari dira evoluzionatzen. Berdintzen ari da Euskal Herri osoko euskara. Batasun prozesu honi Lapurdin eta Nafarroa beherean argi azaltzen da. Batu bat sortzen ari da bi herrialde horietan. Hain justu ere prozesu hori martzan jarri beharko litzateke beste euskalkietan ere bai. Beraz, Koldo Zuazok, nire ustez Koldo Zuazoren agirazpenak biziki argiak dira. Urruntxago egiten du, orain zehazteko, gero eta distantzia handiago dago Hego Euskal Herriko eta Ipar Euskal Herriko euskaldunen hizkeran. Iparraldean frantsesaren eraginagatik eta hegoaldean gaztelanaren eraginagatik. Nik ez diot eztabaidatuko Koldo Zuazuri, bistan dena, bere erranak, nire ustez, biziki argi emanak ditu Eneiduriko gaur egun dugun egoeraren osagaiak. Nik erran ezake bai badugula euskara batu hori iparraldean, badugu utziz lehen aipatua izan dena, ere bai, utziz Siberura bistan dena eta bazterrean baita, baina hori bada, eta hori nola joan da osatzen azken urteetan, eta aspaldi danik, alde batetik iparralde osoan euskarak duen egoera larriak, gaitzak, batasunerako urratz berrien hartzera behartzen bai gaitu, beraz, hor bai Basena Fartarren aldetik, Lapurtaren aldetik, ene ustez egin ahalak egiten dira batuera horren karietara. Aspaldian batera ibiltzen den Nafar-Lapurterazko tradizio idatzi zabal eta aberatsa, hori ezin dauka iparraldean duen tradizio literario aberatsa. Frantseseratik gure ganatu ditugun mailegu hitzen eragina, lehen aipatua izan da dezer eta postrea ez erraiteko eta nola erran eta erran genezake hainbat. Nahi baduzue, hori eguneroko arazoa da guretako. Euskarazko hitzak ez direlarik nola erran, eta nondik mailegatzen dugu. Beti ez baita posible hegoaldeko euskaratik hartzea, hegoaldeko edo euskara batuatik hartzea. Iparraldeko ekak aspaldi harturik du deliberua bere jarduera guzietan, Lapurdiko eta Nafarroa bereko gau eskoletan, tokiko batua horren aldeko hautua eginez. Horra, Siberuan biztan dena tokiko euskalkian oinarritzen da. Hor, ez da dudarik, lehen Ainezek erranduen bezala, ez du balio Siberuan batueraz, ez da iparraldeko batueraz irakastea. Ez du balio, ez da sinesgarri. Eta hemen baditugu hainbat siberotar horren erraiteko. Beraz, siberotarrez ari gira, beti. Bai ikastoletan eta baita ere gau eskoletan bistan dena. Ordean, hartzen dugu tokiko batu hori, gurik irakas prozesuan leksikoa nagusiki Nafar-Lapurteraren arabera hautaturik bada ere, ahalaz, euskaltzaindiak euskara batuaren dako plantan eman dituen biztan dena, arau ortografikoak, morfosintatikoak eta diz joskerakoak errespetatzen ditugu. Hortan ere ez da dudarik. Dena den, anekdota gisa erran daiteke urteetan, iparraldekoa ekan, ikasmaterialari dagokionez, izan zen denboran iparraldean materiala ekoizturik edo eginik. Bainan, luzaz,
eta beti izan gira pixka bat anitzak maila hortan, luzaz hartu dugu hegoaldeko materiala, Bizkairatik, Gipuzkoatik edo Nafarratik egiten zena, eta orduan hori entxeatu gira iparraldekotzea. Beraz, Nafar Lapurtara hortan emaitea. Hortan eman dugu ez dakitzen badenbora. Diela 3 urte, erabaki dugu gu haurrek gure materiala sortzea. Beraz, ikasen laguntza badugu hortan, eta baita ere euskaltzaindiarena, hainbat ari baitira lan hortan, eta ordean ari gira gure, beraz, hemengo tokiko batuera hortan eta materiala ekoizten edo sortzen. Erran behar da baita ere, lehen errana izan denaren hilotik, gure erakasleguari aldikal, gero eta hegoaldeko erakasle gero eta gehiago ditu hegoaldekoak, eta hori ulergarria da. Nahi baduzue beti formakuntzetan erraiten diegu, aipatzen diegu, indarra egin behar dela, egin ahalak egiteko hemengo euskarari moldatzeko eta emeki hemengo euskara ere ikasteko. Hoga. Beraz, geroari begira zer ikus, eta labur eginen dut, zenda bestenez lokartuko gira. Beraz, geroari begira. Asularrek agaiten zuen gero dionak bego dio, beraz, ez gabiltzala gerotik gerora, beraz, nik uste eta lehen erranden bezala, zentzu gabekeri handia dela Euskara Batu eta Euskalkiak elkarren aurka jartzea. Baztertzekoak dira osoki, ez jakintazunarengatik muturreko lokalismotara bultzatzen gaituzten dinamika, baina baita ere, Euskararen salbazioa, Euskaran uniformizatuaren eskutik etorriko zaigula zineztarazi nahi diguten egitateak. Nire ustez horiek, eta ados gira horretan, hemen guziak, pentsu dut, edo gehienak, eta orain arte hola ibilki gira. Beraz, nik ikus nezake Euskararen bilakaera pixka bat errusiar panpinen jokoarekin aldera daitekena. Egan nahi du, Euskara Batua panpina handiena izaki, hein tipiagoak diren beste panpinak biltzen ditu bere baitan. Eta tokiko batuak euskalkiak, azpi euskalkiak direnak. Unera beraz, bada interdependentzia bat. Interdependentzia da nagusi, euskalkien atomoak Euskara Batuarenak dira. Hizkera bakoitzaren sinergiak besteekin elikatu beharrez. Erran nahi baitu, iparraldeko batuaren bidetik sakontzea Euskara Batuaren onerako izanen dela ezinbestez. Hori argi ikusten dut. Laburbiltzeko eta lehen aipatu dutan bezala, eneiduriko geroari begira, hoai ditugun tresnak, zonbait hemen aipaturik izan dina, nola erran hiztegi digitala, Euskara esku egitasmo bezalakoak, horiek beharrezkoak dira justuki Euskara horren lantzeko. Tokiko Euskara lantzeko eta Euskara Batuaren lantzeko errandutan bezala. Beraz, bide horretatik jarraitu beharko litzateke, helduen erakaskuntzari begira nik uste eta eskas sentitzen duguna, eta badakit lan izigarrikoa dela, bena hegoaldean, bai Nafarroan eta baita EAN, Euskal Autonomia Erkidegoan, sorturik izan den bezala, Europako eta erreferentzia markoaren araberako kurrikuluma, iruditzen zait, iparraldean ere olako kurrikulum bat landu beharko genukela. Egan nahi du, nun kurrikulo hortan erizpide metodologikoak, eduki linguistikoak, erizpide ebaluaziorako erizpideak agertzeaz gain, hor nolazbait hautaketak egiten dira, hautuak egiten dira, eduki linguistiko horren arabera, nahi baduzue, zein hitz zein adierazpen erabili eta bar. Eta hori hemen nahi ikuste dut eskas badela alde hortan. Bada eskasa ere, eta hori ez da soilik zaite iruditzen
eskasa badela ez soilik iparraldean, hegoaldean ere bai, ni ohartzen iz gazteek egoera informaletan gero eta gehiago frantsesera jotzen dutela. Frantsesez usu euskaraz aurkitzen ez dituzten adirazpenak aurkitzen baitituzte, sakreak, hitz larriak, neologismoak, birauak, hitzainitz. Eta, beraz, jotzen dira ezinbestez frantsesera. Hori da ezagutzen dugun realitatea, eta Eneduriko hor indar bat egin beharko litzateke, ez daki zer egina den orain arte, gauza batzuk Asiskok behar da egin zuen bere garaian, baina ez daki zer egina den orain arte, baina uste dut gaztei begira behar lizetekela hiztegi adierazpide eta hainbat lanketa egin gaztei begira. Lehen aipaturik izan da, eta horrekin bukatuko dut, Euskara siberotaren realitatea, egoera, eta beste herrialdetan gertatzen den bezala Euskara gibelkari da Siberuan. Herritar hainitzek, siberotar euskalkiari erakusten dioten atxikimendia handia bada ere, bi ikastolen, bai gai eskolaren eta Siberoko botzaren, irratiaren eta beste hainbat elkarteren egin alak azpimarratzekoak izanik ere, Eneduriko, eta Jalui Aiandek eta erranen dute, Peñat eta June handira, euskalkiaren gerua zinez auskorra dugu. Eta nik erranezake bai artikulu, liburu edo kronika bakar batzuk salbu, idatzizko euskarriak urri dira, guti dira, siberotarrez. Eta Eneduriko hor, errealitate untaz jabeturik, iparraldeko euskalgintzak ere, eta uste dut beti ez dela hola gertatzen, baina behar bezalako indarrak egin beharko lituzkela, han, Siberuan, egiten diren, hartzen diren iniziatibak, ekinbideak, sustengatzeko. Alaz ere, aipagarriak dira gaur egun egiten diren lanak. Nola erran, bainat ez da, nola erran hiztegi digitalaren ornitzeko siberotarrez ere ari gira, beraz ari dira hitzak apailatzen. Izan zen baita ere grafiaren aldetik, eta goizean aipaturik izan den bezala, siberotaga batua pixka bat baturatzeko eginak izan dira, beraz, alaz ere gauza baikorrak badira eginik Siberun. Eta larrazkeneko aroa ulantzen ari zaigun untan, eta artzainen oletan bezala, euskararen inguruan ere ez da zeregin eskaz, artzain unen gizan, eskain diezaigun beraz gure mintzairari, gure olari harta berezia. Eta horra, geroko guelko.